Neki lanbide heziketako elkarte bada, eta gure asmoa da lanbide heziketan ere euskaraz aritzea. Eta alde hortatik Laneki euskaraldiaren laguntzaile izango da ekimen hau ikastetxe guztietara, lanbide heziketako ikastetxe guztietara zabaltzeko. Eta ikastetxeetan ari guneak sortzea da gure asmoa, lan eremuan euskaraz egiteko, baino lan eremutik kanpo baita ere. Orduan, gure laguntza guztia eta arigunen sortzea euskaraldiko egun horietan euskaraz bizitzeko eta nola ez, euskaraldetik kanpo ere ariguneiek sortzen laguntzeko. Horixe izango da Lanekiren funtzioa, eta gure partetik gehiagorekin eta gehiagotan aritzeko asmoz.